Arratsaldeon gaur urriaren 14 osteguna hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Osasun publikoak Nafarroan koronavirusaren eraginak maila baxuetan egonkortasunerako duen joera berretsi du. Aurrekontu sozialak plataformak jardunaldiak aurkeztu zituen atzo Iruñako geltokin, jardunaldiak egun berean hasi zituzten Nafarroko aurrekontuei buruzko mahai inguru batekin. Hezkuntza departamentuak ikastetxeei jakinarazi die haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleak jolas garaian hezkuntza mailen arabera elkartu ahal izateko erabakia hartu duela. Iruñeko udalak bide publikoa garbitzeko zerbitzua indartu du urteko azken zatian. Iruñeko udalak Labriteko pasabidearen egitura indartu eta egokituko du udan erabilgarri egoteko. Iruñerriko Urban Sons dendetako langilek enpresak hasitako kaleratze kolektiboaren enplegu erregulazio espedientea salatu dute euren lanpostuek indarrean jarraitzen baituten. Pilarreko Zubiko eta Abuztuko datu turistikoak handiagoak izan dira pandemiaren aurreko urteetakoak baino. Nafarroko liburutegiak 2021eko Libersaria jaso du liburuen eta irakurketaren aldeko 150 urteko lanagatik. Donesteben jokatuko da larunbatean Nafarroko bertsolari txapelketako azken final laurdena. Urrezko aizkolari txapeldunen liga finala Eusko Labelsaria egingo da Nafarroa oinez egunean igandean Lizarran. Urriaren 22an iritsiko da baluartera jaso ikastolako DBH-ko ikaslek sortu eta antzeztutako musikala. Osasun publikoak Nafarroan COVID-19aren eraginak maila baxuetan egonkortasunerako duen joera berretsi du. Joan den astean 21 kasu izan ziren 100.000 biztanleko, aurreko bietan berriz 25 kasu eta 21 kasu 100.000 biztanleko. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren azken txosten epidemiologikoak berretsi egin du koronavirusak eragindako infekzioen inzidentziaren maila baxuko egonkortasunerako joera, aurreko asteetan aipatu bezala. Joera hori urriaren 4tik 10 bitarteko astean mantentzen da 100.000 biztanleko 21 kasutan. Aldi horretan PCR edo antigeno bidezko 136 kasu baieztatu ondoren. Aurrekontu sozialak plataformak jardunaldiak aurkeztu zituen atzo Iruñeko geltokin. Jardunaldiak egun berean hasi zituzten Nafarroako aurrekontuei buruzko mahai inguru batekin. Aurrekontu soziala plataformak jardunaldiak aurkeztu zituen atzo Iruñeko geltokin eskainitako prentsaurrekoan. Nafarroko aurrekontuei buruzko mahai inguru batekin hasi zituzten jardunaldiak egun berean. Nafarroko sektore ezberdinetako ordezkariak beren ikuspegiak aurkeztu zituzten aurrekontuen inguruan. Hezkuntza departamentuak ikastetxeei jakinarazi die haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleak jolas garaian hezkuntza mailen arabera elkartu ahal izateko erabakia hartu duela. Bestalde, departamentuak gogorarazi du haur hezkuntzako ikasleak ez daudela behartuta maskara jolastokian erabiltzera. Carlos Jimeno Hezkuntza Departamentuko kontseilariak gobernu sesioaren ondotiko prentsaurrekoan iragarri duenez, Nafarroko ikastetxetako haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako zikloetako ikasleak hezkuntza mailen arabera aisialdian elkartu ahal izango dira. Maila guztien arteko segurtasun neurriak errespetatuz. Haur hezkuntzako ikasleen kasuan, elkarrekintza hori gainera maskararik gabe egin daiteke. Iruñeko udalak bide publikoak garbitzeko zerbitzua indartu du urteko azken zatian. Udazkeneko lanak areagotu egin dira besteak beste zisterna makinen, espaloiek urez garbitzeko makinen eta puntu beltzerako hidrogarbitzaileen bidez. Iruñeko udalak bide publikoa garbitzeko zerbitzua indartu egin du urteko garaiontako berariazko lanak areagotuz. Horrela udatik urtean bukatu arte garbiketa lanak indartzen ari dira besteak beste zisterna makinen, espaloiek urez garbitzeko makinen eta hidrogarbitzaileen bidez. Jada eskuragarri dauden baliabide mekanikoak modu intensiboagoan erabilita eta abian jartzeko unean behar diren langile osagarriak gehituta. Halaber urteko garai hauetako berariazko lanak indartu dira, hala nola belarrak eta hostoidorrak
kentzea eta saretak mantendu eta konpontzea. Zisterna ekipamenduekin egindako lanei dagokionez, hilabete hauetan erabili ohi diren 2 ekipamenduen lana areagotu da eta erreserban zeuden beste 2 gehitu dira. Areagotze horren ondorioz, abuztuan 8 langilek 208 lanaldi gehiago egin zituzten, irailan 4 langilek 104 lanaldi gehiago eta urrian 2 langilek 58 lanaldi egitea aurre ikusten da. Urez garbitzeko makina bat ere erabili da, abuztuan 2 langilek 52 lanaldi gehiago egin dituzte, irailan langile batek 26 lanaldi eta urrian langile batek 12 lanaldi gehiago. Kalea garbitzeko lanak indartzeko saiakera honetan arreta berezia jarri da bide publikoko puntu beltzak izeneko puntuen mantentze lanetan, hoiek eserleku edo plaza eta pasealekuetan dauden zakarrontzien inguruko eremuak dira eta haien ezaugarriak direla eta beste toki batzuek baino zikinkeria gehiago pilatzen dituzte. Ez baitira garbiketa zerbitzuak erabiltzen dituen makina guztiendako irisgarriak. Horregatik beste sistema batzuk erabili beharra dago, hala nola hidrogarbitzaileak zeinek haien zerbitzuak areagotu baituzte 2 langile gehiago jarrita eta abuztuan zein irailan 52 lanaldi eta urrian 24 lanaldi eginda. Iruñeko udalak Labriteko pasabidearen egitura indartu eta egokituko du udan erabilgarri egoteko. Udalak proiektua eta obra egin zutenen aseguru etxei erreklamatuko die pasabideko kalteek eragindako gastuak ordaintzea. Aurreikuspenen arabera, Labriteko pasabidea heldu den udan egonen da erabilgarri. Iruñeko udalak onetsi du pasabidearen egitura indartzeko eta egokitzeko lizitazio espedientea. Kontuan hartuta udalak proiektuaren zuzendaritza teknikoaren eta obra gauzatzearen erantzunkizuna eskatzen zaien aldeen aseguru etxei eskatuko diela pasabidean izandako kaltek eta konponbideak ikertzeko prozesuak eragindako gastu guztiak eta baita konponketa gastuenak ere ordaintzeko. Tokiko gobernu batzarrak egitura indartzeko eta egokitzeko gastua onetsi du 583.717 euroan. Jarduketaren xedea da pasabidea berriz irekitzea, ura erabiltzeko eta martxan jartzeko moduan, baldintza horietan diseinatu eta gauzatu baitzen. Iruñerriko Urban Sons dendetako langileek enpresak hasitako kaleratze kolektiboaren enplegu erregulazio espedientea salatu dute euren lanpostuek indarrean jarraitzen baitute. Urban Sons markako langileek elkarretaratzea egin dute, orain Deniman Friends izena duen Iruñeko dendako atearen aurrean euren egoera salatzeko. Urban Sons markako langilek elkartaratzea egin dute, orain Deniman Friends izena duen Iruñeko dendako atariaren aintzinean euren egoera salatzeko. 2 aste dira Urban Sons enpresak Nafarroko enpresak Iruñerrian dituen 3 dendak, hau da Carlos III etorbidea Morea eta Itaroan itxi dituela. Baina ezustekoa etorri da, hain zuzen ere, kontratuak iraungitzeko enplegu erregulazioko espedientearen konsultaldiko lehen egunean. 3 dendetatik 2 ateak zabaldu zituztenean beste langile batzuekin. Lan jarduera bera izan arren, arropa eta osagarria saltzea. Denda hoietako langile guztiak emakumeak izanik beren lanpostuan nola desagertu den entzun behar izan dute. Dendak beste izen batekin funtzionatzen duen bitartean, baina altzari berberak erabiltzen jarraitzen dute, pertsa berberak, maniki berberak eta baita alfonbratxo bera ere, buelta eman da hori bai. Beren egoera bide gabea onartezina da. Urban Sons enpresaren jabeak Banur enpresa eraikitzailearen jabea ere badenak, enpresen ondoren gotza ukatzeaz gain langile jaso beharko lituzken kaleratzeagaitiko kalte ordainak ere ukatzen ditu fogasara joatera behartuz. Lab sindikatoren iritziz egoera onartezina da eta legeak baimentzen badu argi dago marka horren jabeak nahi izan balu, alde batetik marka eskualdatzea negozia zezakeela langilek beren lanpostuetan jarrai zezaten, edo nahi izanez gero legeak kaleratzeagatik ezartzen dituen kalte ordainak ordain zitzakeela bere jabetzako beste enpresa batzuen bidez. Langilek beren lanpostuen alde mobilizatzen jarraituko dute, lanpostu horiek egon badaude baina ukatu egin zaizkien. Lab sindikatoren iritziz ez da onargarria enpresariek darabilten impunitatea, legek gobernuek eta auzitegiek langilek jasaten dituzten gehiegikeri hauen aurrean justiziarik egin gabe.
Pilarreko, Zubiko eta Abuztuko datu turistikoak handiagoak izan dira pandemiaren aurreko urteetakoak baino. Abuztuan Nafarroako gaualdien errekor historikoa lortu zen eta Pilarreko zubian okupazioa 100% ingurukoa izan da. Pilarreko zubiaren eta iragan abuztuko balantze turistikoak emaitza positiboak utzi ditu Nafarroan sektorearen berraktibazioan aurrera egin den erakusle. Hala Pilarreko zubian hoteletako, landa turismoko eta kanpinerako bungalobeko okupazio zifrak okupazio osoa erakutsi dute. Bestalde Abuztuan hobekuntza nabaritu da adierazle nagusietan. Ostatu gauetan errekor historikoa izan da, 2019an baino 2% gehiago. Hoteletan eta landa turismoan 71% gehiago. Nafarroako liburutegiak 2021eko Libersaria jaso du liburuen eta irakurketaren aldeko 150 urteko lanagatik. Saria Madrilen eman du Espainiako editoreen gremioen federazioak. Nafarroko liburutegiak jendaurreko liburutegietan irakurzaletasuna sustatzeko Liber 2021 saria jaso du Madrilen. Sari honekin Espainiako editoreen gremioen federazioak honako hau aitortu du. Erakundeak 150 urte hauetan zehar liburuen eta irakurketaren alde egin duen lan handia. Saria Madrilen erramezala eman du Espainiako editoreen gremioen federazioak. Donestebe jokatuko da larunbatean Nafarroako bertsolari txapelketako azken final laurdena. Donesteben jokatuko da datorren larunbatean Nafarroko bertsolari txapelketako azken final laurdena. Zineman izanen da arratsaldeko 5:30 aintzinera. Bertan abestuko dute Julio Soto egungo txapeldunak, Josu Sanjurjo lesakarra Iker Gorosterrazu itxurendarra, Ekain Alegre Egoitz Gorosterrazu itxurendarra eta Sahatz Aleman bertsolariak. Maialen Belarra izanen da gai jartzaile. Sarrera kube bikoitza bersosarrera.eus helbidean eskuratu daitezke oraindik, sarrerarik gelditzen bada larunbatean 4:00 zabalduko da leihatila sarrerak saltzeko. Donestebeko sailaren ondotik erabakiko da zein 18 bertsolari igaroko diren final aurrekoetara. Urrezko aizkolari txapeldunen finala Euskolabel saria egingo da Nafarroa Oinez egunean igandean Lizarran. Aizkolariek eta aizkora azalek hitzordu garrantzitsua dute igandean urriak 17an Lizarran. Urrezko aizkolari txapeldunen ligako finala Euskolabel saria izango baita Remontibal pilotalekuan, eguerdiko 12tik aurrera. Egur Esportek eta Lizarra ikastolak antolatu dute elkarlanean ikuskizuna. Sarrerak pilotalekuko txarteldegian eskuratu ahalko dira igandean bertan 11:00 aintzinera. 4 aizkolari ariko dira nor baino nor leian, Jokin Urreta Bizkaia, Basozabal Donostiarra, Odei Ezpeleta Eibartarra, Ibai Soroa, Arribetarra eta Suarri Rodriguez Hernaniarra. Tartean zenbait erakusketa ere izango dira. Emakumezkoen trontzan Alaitz Olanok eta Olatz Altunak, Luzia Etxeberria eta Irune Biurrunen aurka neurtuko dituzte indarrak. Harri jasotzea Joseba Ostolaza eta Udane Ostoloza aita alabaren eskutik. Txinga irautean Euskal Herriko txapelduna den Kerman Perez de Heredia Arabarra eta txapeldun ordea den Ousmane Dram Bizkaian bizi den Senegaldarra. Lasto jasotzean eta Ingude jasotzean Euskal Herriko txapelduna eta txapeldun ordea Jon Lapazaran eta Andoni Elizondo. Ikuskizun itzela izango da zalantzarik gabe eta 2021eko Oinez egunean gainera huts ez egiteko modukoa. Urriaren 22an iritsiko da baluartera jaso ikastolako DBH-ko ikasleek sortu eta antzeztutako musikala. Simur, ikasgeletan egindako musikala, baluarten 15 ikastetxetako 1400 ikasle baino gehiagok ikusiko dute jaso ikastolaren emanaldia, Alzheimerraren eta gure adinekoen zaintzaren inguruan sentsibilizatzea helburu duena. Urriaren 22an iritsiko da baluartera jaso ikastolako DBH-ko ikaslek sortu eta antzeztutako musikala. Ikuskizunak Alzheimerraren eta gure adinekoen inguruko hausnarketa, sentsibilizazio eta hurbilketa bultzatzen ditu. Gaixotasun antzerki musikalaren ikuspegitik jorratuz. Musikala divertigarria da emozioz, kantuz, dantzaz, akrobaziaz eta efektu berexiz beteta. Imanol Janizez jaso ikastolako irakasle eta proiektuaren zuzendarietako batek
azaldu duenez, ez du inor aixola gabe utzi Nafarroa barruko eta kanpoko beste auditorio batzutan. 12 eta 16 urte bitarteko neska mutilen elenko batekin Ximur Baluarte auditorioan taularatuko da urriaren 22an, 2 emanaldirekin, bata goizez, 1.400 ikasle baino gehiago hartuko dituena eta bestea egun berean arratsaldeko 7 publiko orokorrari irekia. Euskarazko ikuskizunerako sarrera gaztelerazko itzulpenarekin eskuko programan Baluarteko lehiatiletan eta www.baluarte.com atarian eros daitezke. Ikuskizuna Donostiako Victoria Eugenia Barañaingo auditorioan eta Tuterako eszenatokietan antzestuko da arrakasta handiz. Gainera emanaldi berezi gisa Misericordia etxeko lorategietan antzespen esklusibo bat egin zuen taldeak bertako egoilarrentzat. Ikuskizun hau miresmen handiz hartu eta ikaslekin elkarrizketak eta afektua trukatzeko aukera izan zutelarik. Ximur jaso ikastolaren 9. musikala da, DBH-ko ikasleek gauzatzen duten hezkuntza jarduera da, STEAM metodologiaren esparruan, zientzia, teknologia, ingeniaritza, artea eta matematika. Horren bidez, antzerki musikal bat sortzeko prozesu osoa garatzeko gai dira. Edizio bakoitzean jaso musikalak gai sozial bat biltzen du, aurten gure adinekoen eta Alzheimerra duten personen zaintzarekiko sensibilizazioa landuko da, eta Euskal Zaindiak eta Espainiako Neurologia Elkarteak bermatu duten. Imanol Janizesek heziketa fisikoko irakaslea, Irantzu Zabaltza, lehen hezkuntzako irakaslea eta Eba López de Laozek ikasle ohia zuzenduta Ximurrek ordubete eta 35 minututan euskerazko hezkuntza proposamen berritzailea erakusten du. Gainera, gidoian, abestietan, koreografietan, baita eszenografia, jantziak, komunikazioa, soinu diseinu eta argiztapenean ere parte hartzen duten ikaslek osatzen dute taldean.